Nahiko hurbil geukazan ikastola batez bere, ara joaten ginen batez bere, Lamene Menezianoak euken kolegioa, gu baino apurret gora utxua. Da gero egoen neskatilak esate baterako beukien euren kolegioak gora utxua, kartzela bat egoan, eta kartzela baino gorago, Angeles Custodios eritxone kolegioa. Ara joaten ziren, edo goragoa esate baterako, Karmeldarren ondoan, Karmeldarren komentu egoan apurbet, nahiko gora utxua, da haren handik hurbil egoan, honek Maitasunaren alabak ikasleak ari da, horrek behu kolegio bat euken. Baina, gure etxekoen kasuan, anai biak gu joan ginen beti Menezianoak ara. Menezianoak? Meneziano direz dute Lamene, frantzesak horra etorri zirenak. Fondatzaile izan zen de Lamene, izena, dortik jatorko izena holan Menezianoak.